Hasiera emango diogu osoko bilkurari. 2024ko ekainaren 9 izango diren Europako Parlamenturako hauteskundetako hauteskunde mailetako kideak izendatzeko zozketa egin behar da. Deialdia udela eta udalerrian egongo diren hauteskunde mailen zenbatekoa 17koa izango da. Horiek horrela, hauteskunden araubide orokorrari buruzko lege organikoaren 26. artikuluan xedatutakoari jarraiki, ekainaren 9 izango diren Europako Parlamenturako hauteskundeak direla eta udalerrian izango diren 17 hauteskunde mailetako kideak izendatzeko zozketa publikoa egingo da. Horretarako, hauteskunde mailetako kideak modu aleatorioan aukeratzen dituen aplikazio informatikoaz baliatuta zozketa egingo da.